Zigoitiko Mairu Abesbatza, garaipena zuen esku dago. Ez utzik egin. Ausarte jokatu duzutela, baina galdera da, helburuak beteta? Oso beteta. Bai? Bai, oso kontenta. Besti hau, nik uste gure erreporteorianen artean onenetarikoa da, ez dugu inoiz tonua galtzen, eta oso pozik. Osa, hobetzerik ez dagoela orduan? Noski baietz, musikan beti dago hobetzerik, baino. Bona, berri, bai, ez dakit hobetzerik badagoen ala, eh? Zein da zure iritzia? Ba, nik ez nuke esango hobetzeko aukera asko direnik kasu honetan. Abestia bera, bai. Kontutan izan behar da, igual, hobetu daitekena da zuen pertsona bakoitza daukan teknika eta guzti hori. Ba, nik uste dut zuek dako zuten teknika gaitasun horren barruan, nik uste dut bikain egin duzuela, asko arriskatu duzue, netan. Eta posik egoteko moduko kantu bat ekarri duzue final honetara. Esan bezala, arazoak daude, arazo teknikoak, ikusi ditugunak ja programan zehar, kolorean eta enpastean. Eta, bueno, gauza horiek denbora behar dute, eta nik uste dut bide honean zoaztela alde hortatik. Eta batez ere, nik eskertzen duena, balentria hori zuen aldetik, hau eskaintzeko eta hau ekartzeko final honetara. Beraz, zorionak. Eta, ea, segretatzen den, finalian.